Eta Olgazetan itzen zen duen. Orduan, zeuek aukiten zen duen holan, zeuek olgetako, pelotea eta holan aukiten zen duen zeo zer, edo zeuek ineko aixetan zen? Bai, pelotea, bai, aukiten nuen. Bai, eukin debe igual, batzetan. Eta kaminoan orketa gainoen guk. Tomeka gauzetan dolan egurditan, kaminoan. Bai, esan egoten orduan kotxegi. Esan egoten kotxegi be. Bai. Kotxegi itxi pasaten zen orduan, ez da? Bai, bueno, katxik bapes. Igual zen ordu biruen da kotxe bapes. Bai. Eta zetan olgaten zen duen? Pelotaga normalmente. Futbolean? Bai, futbolean. Eskolan futbolean, portikuen, lexean, portikuen da txapak hau bai, biletak azta, txapak azta. Treneko biletak, bai. Eta hori zelan izeten zan ba? Bai, marketa zan holan kuadru bet marketa zan holan, igual kaminoan erdien, eta gero ametik egin lara armariora distantzi bet errai batan. Eta handik gara bota betzen. Narek handik atata zoinuntza abiletea zeutzako. Eta iturrik ez eta holan bere? Iturrik ez be bai, iturrik ez. Eta iturrik ez zelan iten zan? Da marke bite zan holango kurbekaz da, zer bat. Bai, bide bat ez da. Bide bat. Eta geroan, honegaz, zamarra gazolan, jobe ersitiakon. Holan jo ez da? Holan jo eta handik urten barik. Bai. Handik urten barik. Bidetik urten barik, ez da? Urten barik, bai. Eta iturriek batzutan iguale korredorean dorrek zertxuke bilduteztu esanean edo. Bai, horrik ataraten zen du esan, horrek korredoren... Ote zin, ametik, ez da, nondi, bai, ote zin.